bandera txuria lehorretik epaimaitik, itxasok epailaren agindutara dira denak, bandera gorria, behera, badoaz! Hasi da Orezko txanda! Badakite, bandera irabazteko zer egin behar duten. Pedreñaren demorak zaindu eta alizan eskero hobetu. Pedreña zelkapenan 5. da 16 punturekin, San Juanek ere 16 ditu, Urdaibaik 17. Castroko 20, Orio da liderra orain arte biak irabazita, 24rekin. Hori hasiera oriotarrek demoraldi honetan, iaz liga osoan bandera bat irabazi zuten, aurten lehenengo bietan, iazkoa bikoiztu. Eta beti ohituta gaude, hori Zarauzko estropadetan, abuztuen erdirako hartzen dutela puntua, hor egiten dutela saltotxoak, gorakada hor egiten dutela, ulki mugikorreko jendea ja prestatuago dagola ontzira eta bar, eta urtengoan nik ez da beraiek, baino inguruko jendean ez usteko hori izan da, ez usteko oso ona, bi estropada eta bitan irabaztea, nik uste dute pentsatu ezina zela, eta horiek mintzat hor daude, hemendik aurrera zer egingo duten, nik uste dute horrei jarraipen emateko aukera daukatela, lehenengo golpe ematen duenak, bigarren emateko aukera dula, eta hori jok eskura dauzka, holako golpe bat beste gehiago emateko ere. Hemen dira San Juan darrak, ze konfiantza irabazi duten hauek, nolako lasaitasuna lehen estropada haundi hoien ostean, eta hor dago maila. Eta entenatzaileak ere erabaki du, errotatxoa martxan jartzea gaur, Iñaki Durandegi eta Jon Piñeiro, barruan dira, Durandegi Julen ere bada, barruan, eta hortxe Durandegitarrak ontzierdian indarrez beteta, eta poliki aldaketa batzuk ere bai, gaur adibidez Artetxe kanpoan utzi du, eta kuadrilla ederra du San Juanek, eta hori frogatu nahi dute denboraldi honetan igoeraren ostean. Hasieran orain 2 segundo San Juanek Castrori, 3 segundora Orio, 4 segundora Urdaibai. Kiniletan seguru inork ez duela asmatu agian arroxa bete-betea den batek bai, baina momentuz lehen luzea berezia doa. Oriotaren artean gaur, atxedena, Balentziagarentzat eta Oiera Izpuruarentzat. Birago alde batetan hautzita urtebetean, Mirotza untzian titular postua lortu duen gizona da, eta hori badatzer bai. Liga hasiera ona egin du Oier Aizpuruak. Eta Oriotaren artean barruan dira gaur Agustin Mujika eta Ibon Urbieta bi veteran handiak, baita Unai Lasarte ere. Hemen Urdaibai, hor Bou Bizkaia ontzian dugu gure kamara Sirarego patroilanetan, eta Jose Manuel Franciscok gaur kanpoan utzi du Andrei Banika, errumaniarra, eta hortxe gogotik ari dira Bermeotarra. Sirarego mutilak animatuz. Badu kuadrilla, bandera guztien leian sartzeko Urdaibaik, bai horixe. Eta oraingoz hortxe dira, San Juan eta Urdaibai pixka bat aurreraturik, binaka bezala, estropada, eta gero hortxe da Orio eta Castro ere, beste bikote bat 2 segundu atzerago. Eta hemen dira Castrokoak, baserri. Hemen dira Castrokoak horre laugarren kale horretatik, eta nik uste dute sustekoa lehenengo luze honetik, lehenengo kaletik San Juan darrak ematen ari direla, nork esan orain dela hilabete bat edo, Orezko txandan eta buruan izango zirela, esaten den bezala, aldamenekoari baten lotzari gabe gailenduta, pentsatu txanda honetan dauden Oilarre mordu honetan beste 3 esan daiteke Oilarra direla, eta San Juan darrek aurretik lotzak gutxikin ez. Castron, Jimeno patroilanetan kokatu du, Joseba Fernandez prestatzaileak, lehen estropada du Pedro Lazak, arazo fiziko batzuk gainditu eta gero, Miguel Mendez ere hortxe da, Nautikotik, Bigoko Nautikotik ekarritako gizona, eta gaur barruan da, eta titularrak izan beharreko gizon batzuk gaur kanpoan, Txato berezi hartua, Alexander Esteban, Jose Parada ere bai, aurten Galiziatik ekarritako beste gizona, baino denok badakigu, guztien beharra ere badela demoraldi batean, eta entenatzaileek hori oso ongi dakite, eta indarrak fresko mantendu behar dituzte,
Hor da beraz, Urdaibai 4:29 San Juania parean, eta 4 segundora Orio eta Castro. Oriok pitin lehenago zuzendu du ontzia maniobra horretan, Baserri. Bai, nik uste dute, 3. kaletikan Urdaibai zertxo bat, tosta bat edo zertxo bat lehentxiago atera dela, lehenengo kaletik San Juan baino, eta gero 2. kale horretatik Orio, ez, eta 4 hauen artean Urdaibai 3. hortatik. Ta ikusi zelkapena, Urdaibai 4:19, Pedreñak 4:19. Aurreko txandako irabazlea Pedreña hortxe da Urdaibai eta San Juanen denboratan, Erne beraz, eta gero Astillero ere, momentuz Orio eta Castroren aurretik, baina lehen luzea bakarrik egin dute, Baserri. Bai, oraindik 3 gehatzen die, eta orain hau haizearen kontra, ez, lehen aipatzen genuen Orio Urdaibai aurretik, baina ez Castro zen. Hor 4. kaletik eta txanda honetan eta ziabog honetan 4. denbora markatu duna, ez. 16 kilometro orduko, orain anemometroak eman digun datoa, pitin bate behera itzea, horreko txandan 21 kilometroko abiadura izan du, eta momentuz beraz 4:29, Urdaibai, Pedreña, hori da datoa, horra itzearen evoluzioa nola baita esateko, ipar ekialdetik jotzen arratsalde honetan. Eta lehia bizian, San Juan lehen kaletik, Urdaibai 3. kaletik, atzeraxeago Orio eta Castro, Baserri. Bai, nik uste dute 3. kale horretatik Urdaibai zertxo bat aurre egin dula, ez, San Juan darrak lehenengo kaletik mantendu iten dira, eta hor dago lehia, ez, 2. Orio eta 4. Castro, ez, parekatuta eta beste bideoindatik niko inguruan, ez. Mikel, hemen delegatuen hontan ikusteko izan da batzuen eta besteen keinua, aizuzen ere Euskal Telebistaren bitartez, haizearen indarra eta ikusi dutenean, batetik San Juan darra elkarren artean, haizeak behera egin du esanez, eta beste aldetik Astillerokoa Pedreñakoari horren berri emanez, eta Pedreñakoak hain justu ere kontrako keinu egin du, ezta bandera irabazteko itxaropena badu Pedreñak, baina haizeak gora egin behar duela esaten ari zen. Ea ba, zer gertatzen den. Momentuz hortxe da burruka, San Juan eta Urdaibai, 3 segundo, San Juan darrek Bermeotarrei, Orio 6 segundora, Castro 9, eta hemen, Carrillo veterano ondia, Orio tarrak animatuz. Castro urruti Baserri. 9 segundora. Ziabogan etzen hainbestekoa, baina orain ikusi da luzean zehar hor daude, ez? Ikusten da hor Urdaibai dela 3. kaletikan zertxo bat aurreago dela, San Juan darrak eusten nahi dira, mantentzen, ze pentsa, ez? Orion eta Castron aurretik, ez? San Juanek 3 segundo orain Urdaibairi, Orio 7, Castro 9. Bermeotarrak Aregoren agindutara. Jose Manuel Francisco esan digu, arraunkada finkatu, poliki sendotu, konfiantza hartu. Hori da erronka. Bere arronkera hori jarri hasi nahiko die taldeari, ez? Badakigu Astilleron Jose Manuel Francisco ze arronkera zeukan eta pixka bat hori kutsatu nahi die talde guziari eta hori sartu buruan eta ontzian barruan, ez? Arronkara mota hori. Hor da San Juan, estropada oso bikaina egiten ari dira. Arroxa. San Juan, 3 segundora Urdaibai, Orio 8, Castro 10. Oso ondo San Juan darrak. 35 palada, hori haize pixka baten aurka, nik uste dute ontzia sendatuz, eta alik eta denborik gehiena arrauna uretan mantenduz, ez? Oso txukun. Lan erditara hurbiltzen 9 eta 58ko denbora markatu du Pedreñak 10 minututik behera jetxi den bakarra orain artean hori da referentzia. San Juanek Urdaibairi 3 segundo, Orio 8, Castro 9, gaur sufritzen horiak eta gorriak. Horrek esan nahi du, badela oreka San Miguel Liga honetan, eta izango ditugula
gora berak zelkapenetan, eta hori lehiaketarentzat ona da. Oso polita da, ikuskizun handia, nik uste dut denak batek irabazi berrian, eta horrelako sorpresak, nik uste dut oso polita dela, eta hemen denak entrenatu egin behar dutela, besteak horrela egiten direla, eta hemen eman ezkio ontzia jun egiten dela. Hemen txedira maniobra egiten, San Juan aurretik, Urdaibai bigarre. Tartea txikia da, San Juan, Urdaibai. Hirugarren posturako parean Orio eta Castro. 9:56 San Juanek Pedreñak baino 2 segundo azkarrago, lan erdita. Maniobra egin eta berriz ere ontzia zuzentzen, Orio pixka bat azkarrago, Castro baino fitin bat azkarrago. Bai, eta azkenean popak hortxe,